Gaur ez dago ezer prestatzerik, ez dugu antolatu beste munduko ezer, baina bihotzetik hitz egitera gatoz, gabeko hamaiketerdiak dira, Realak oraintxe ligako hirugarren porrota jaso du La Cartuja estadioan. Hasiera latza eta zein esango zenuke dela Realaren egoera deskribatzeko hitza, Markel? Tristura eta kezkaren arteko nahasketa egingo nuke, ze benetan gaur ikusi duguna, aurretik ikusi dugunaren hildo beretik dator, baina eske pelota hau geroz eta handixagoa itzen ari da eta momenturen batian esplota egingo du. Bai, gaur hitz zehatza jarriko dizkiogu. Gaurkoa lotsagarri izan da. Gaur ikusitakoa, Bai, gaur Realak eman duen irudia batez ere bigarren zatian, lotsagarri izan da. Ze orain arte, Valentzian esperantza pixkat eman zigun taldeak minutu on batzuekin, gero etxean ere erreakzio on bat egon zen Espainolen aurka, baina hortik aurrera ikusi duguna, ezin dugu azeptatu Realeko sale eta Realeko kazetari moduan nahi baduzu, ez dakit nola deitu, bai. baina eske ezin da onartu hori, Bai, batez ere dirudi arazo aurrian izan da, batzuek beste alde batera, ari direla begiratzen ez. Ikusten ari gera gaurko kasuan, amaikakua aurrekoaren nahiko berdina izan da ez, egisa da, kubo sartu dela Gedesen partez. Aurrean genuen taldea nahiko gogorra izan da, lau bi batekin presionatuz, eta ikusi dugu Lo Celso, gorrotxaren gainean egon dela partidako momentu oro, eta hori izan daiteke partidetako gako horiek ez, zelai erdixan izan dugun zulo hori, tapatu ez izatia. Bai, ikusi dugu talde moduan ez gara talde bat ere orain momentuan. Yes. Batez ere bigarren zatian ikusi dugu izenak bakarrik zeudela zelaian eta ez dagoela talde sentimendu hori. Esango nuke orain arte aurrean izan ditugun bost taldeak agian Valentzia nuke sartuko hor, baina Valentzia ere sartzen dut, ze orain momentuan nahiko beronago. Gu baino taldeagoa direla, hau da, gu baino talde sentimendu hori dutela, landuagoak daudela, eta ez dakit zubietan nola lantzen diren partidak eta nola prestatzen den taldea partidetarako, baina gaur ikusi duguna behintzat ez dit esperantza handirik ematen. Eta hemen galdera batzuk sortzen zaizkit. Lehenengoa, zer gertatuko da Sergio Franciscorekin, ze hurrengoko partida ez badu irabazten ondoren Barcelona dator. Gero, Aperribairek zer egingo du, hau da, bere ideiekin hilko da edo benetan txipa aldatuko du, eta hirugarrena, ea ze hiru ekipo dauden, ze hiru talde, orain momentuan, Reala baino egoera latzago batean, ligan. Bai, Eske... alde batetik, aipatu dugu, egoera lotxagarria da, eta nik uste, Aperribai Aperribairen kontakizuna, guztiz hautsita dagoela, ez? Ikusten ari gera, sistema guztiz ustelduta dagoela, 4-3-3 ez duela funtzionatzen, eta gauzak aldatu behar direla. Sergio Francisco, askotan batek aipatu du, eta gu ez gaude entrenatzailearen kontra, noski, gu Realaren parte gera, eta Realeko entrenatzaileekin bat egingo dugu beti. Baina gisa da, arazo bat dagoanean, konpontzeko edo behintzat egoera aldatzeko aukeretako bat hori dala, ez? Realaren partida ona izan da, presio altua izan duanean, eta batez ere, aurkaria bere arian ito duanean. Eta ikusi dugu, lehenengo golan. Bai, lehenengo gola hortik heldu da, baina kasu honetan, esan behar da, entrenatzaileari kaina ematea oso erraza dela, eta guk ere egin izan dugula, eta kasu honetan gaurkoan niri ere ertein zaitze. Adibidez, bigarren zatian aldaketa batzuk ez ditut ulertu, ez dut ulertu taldean nola ari zen jokatzen, zer nahi zuen Sergio Francisco taldearengan, baina kasu honetan oso erraza da Sergio Franciscorengan erantzukizuna jartzea, eta badu erantzukizun zati bat, baina hori goragotik ere badatorre, eta goragotik eta jokalariak ere badute beraien erantzukizuna. Bai, gainera ikusi dugu lehenengo zatixan, gure zelai erdi osoak txartel horia ikusi duela, egia da kasuren batean zalantzan jarri dezakegula arbitroaren papera ez, gu hortan ez gira sartuko, bi gauzetatik etorri da txartel hori hoiek, alde batetik trantsizioetan Reala oso motel ibili delako ez, ikusi dugu Betisek 2-3 pasetan gure arean zehola, gure zentralen arteko tartea laguntzak ezien iristen, eta pena ematen dit ze gure lateralak gaur, eta benetaz ateot, agian, demoraldiko partida honen hain dute, egitza da bost partida izan direla, baina Sergio Gómezen partida eta Aranbururen partidak oso onak izan dira, gainera ikusita aurrian ze jokalari joki dituztez, Antoni eta Abde. Hori da, gainera, uste dut Aranbururi kostatu zaiola partida sartzea pixka bat, gero txartela ikusi duela, eta horrek bilura eman ditz, esan dut osta.
aurrean abde izan da, ez du partida erraza izango. Eta gero oso ondo atera du aurrera, eta baita Sergio Gomezek ere, nik uste dut gubiontzat, behintzat, partidako jokalari onena izan dela, edo Realaren jokalari nabarmenena, seguru. Orduan, esan dezakegu, Realak lehenengo zatian utzi digun gauzaik onena erreakzioa izan dela, golaren, erreakzio hori, ez? Brais Mendezen gol hori, baina beste behin ere, 5. partidan jarraian, Realak galtzen hasi da, eta galtzen hasi da, Realak egindako akats baten ondorioz, kasu honetan, lehenengo golean, txaletatzar irteten da argazkian, egia esan, Realaren defentsak, pasibitatea erakutsi du, baina txaletatzarre batez ere area barruan ezin dizkio 2 metro eman Kutxo Hernandezi, eta gero bigarren gola badakigu nola heltzen den ere. Orduan, dira akats batzuk ezin direnak barkatu. Bai, bigarren gola ikusten dugu Remiro kutsegite hori itzen duela, baina azkenean ikusten ari gira partida guztietan kutsegiteren bat edo behintzat gol bat oparitzen dugula, ez? Modu tonto batian. Lehenengoan, gisa da Lotzelsok lau jokalari dituela gainean, eta inor ez da gerturatzen, eta txaletatzar begiratzen geratzen da, tiro hori tapatu jarrian, ez? Orduan, kontuan euki behar da, Realak utsegite horiek urrera eramateko edo behintzat alde batera usteko ez, bankillora begirau behar dugula batzutan, eta ez dugula ulertzen adibidez, nola Jon Martinek ez duen minutu bat erez izan, orain arte. Bai, ja Real Madriden aurka ulergaitza egiten zitzaigun, gaurkoa ikusita are gehiago. Txaletatzarrek orain arte utzi dituen sentsazioak nahiko kaskarrak izan dira. Azkenean Realak egin zuen apostu bat da merkatuan eta hori errespetatu daiteke, baina ondoren hartzen diren erabakiak jolastuko duen edo ez, nola jokatuko duen, zeinen alboan, hori guztia entrenatzailearen esku geratzen da, eta guk uste dugu, eta nik uste dut Realeko saletu gehienek uste dute, Jon Martinek hor buru atera behar duela bankillotik, eta esan, ni hemenago, ni arrobiko jokalari bat naiz, eta ligako agian, zentral honenetako bat izan naiteke, akatsak egin alditut, baina horretarako jokatu egin behar dut. Eta daukagu, Jon Martin bankilloan eserita, eta beste zentral hau, hor akatsak egiten, ez? Bai, gaina ikusiko dugu Jon Martin, supo gehiko deialdira, da hola izendatuta, ez, mundial hortarako. Orduan, hilabete bat eukiko dugu kanpo, igual hori izan daiteke, arrazoietako bat, ez, txaletatzar dinamika horretan sartzia, baina ere ikusten ari gera, baloianketan duenian oso mugatuta dagoala, eta trantsizioetan oso motela dela. Ez gera ari esaten, jokalari hori ez duela jokatu bihar edo kulpa guztia beria dala, ez da horrela. Azkenean gauza kolektibo bat da, eta kolektibotik hasi bia da dana, ez? Braisek aipatu du partida osteko prentxaurrekoan, 2 martxa geixo eta jokua harinagoa izan behar dela. Kainak geixo sartu behar dela, eta agian hori da, ez? Realak ez du momenturen batez ere sinetxi remontadan. Eta hori da agian, harimarik gabe usten duan taldia. Justo hori juna ez esatea, Realak ez duela harimarik. Reala flan bat da orain momentuan. Ez du sentimendurik erakusten zelaian. Ez du ezer transmititzen, ez? Orain arte egon diren jokalariek, Oyarzabalek, Barrenek, eta orain etorri direnak, Gedesek, Txaletatzarek, ez dute lortzen jendea konektatzea, eta hori kezkagarria da. Uste genuen entrenatzaile berri batekin pasaden denboraldian ikusi genuen irudi hori aldatuko zela, eta gauza batzu daude benetan Imanolen garaikoak direnak. Eta enaiz soilik entrenatzailearen erabakiengatik, ikusi dezakegu, Marini ematen adiren jarraikortasuna, Zakarian eskerretik ipintzea, horrelako gauzak, baina taldean igartzen dena eta sentitzen dena oso antzekoa da orain momentuan. Bai, bi gauza hau da aipatzeko hemen. Lehenengua aldaketak, ez dut ulertzen nola atera duan Barrene, eta gisa da Gorrotxa txartel hori ikusita baldintza duta zeuala, baina Carlos Soler pivot horretan jartzean ikuste kagada bat izan dela, eta gainera ikusita lau jokalari, zelaierdiko jokalari dituzula zelaian, eta betiz trantsizio horietan handitzen ari dela, ez dut ulertzen nola ez da egon sistema aldaketa. Gedes eta Oyarzabal dituzu aurrian, aurrelari bezala jokatzeko prest dauden bi jokalari, eta ideia berdinarekin jarraitzia erabakitzen dozu, historia aldatu gabe. Horrelako egoeratan nahiko zaila direnak aurrera ateratzeko. Nik beti uste dut apostu egokiena futbolaren abezera jotea da, ez? Hau da,
Jokalariaren partez, hau da, Soler pivote pintzearena ezin dut ulertu, bost jokalari bere postutik kanpo epintzea ezin dut ulertu, eske ez dauzkate kontzeptuak barneratuta, Eta ez dugu ikusten talde kohesio bat, ez koherentzia bat erabakietan, eta hori benetan aldatu behar da, segurengo partida Mallorca da, baina urrengoa Barcelona. Eta hori argi ikusi da adibidez Gorrotxak izan duan paperan, ez? Ikusten genuen nola lehenengo zati osoan Gorrotxak Lotzelso jarraitzu du, osea, naiz eta Lotzelso jeitsi bere areara baloia, jasotzera, Gorrotxa beratzetik juten zan. Eta Carlos Soler ez dago prestoritzeko. Osea, Carlos Solerri beste gauza batzuk eskau behar dituzu, ez, 3 laurdenetan papasiak ematia eta ideia izatia, ez? Magia pizkat itxia, zelaiko alde horietan. Baina ez dakit, ideia hori... Ez dakit hundik eldo isa esan. Zaila da horrein momentuan. Gaina beruan. Hori da, guk azkenean hemen kontatu dezakegu guk sentitzen duguna eta guk kanpotik ikusten duguna. Guk ez dakigu inor baino gehiago eta are gutxiago Sergio Francisco baino gehiago. Baina kanpotik ikusten dena orain momentuan kezkagarria da eta gaur ikusi dena batez ere lotxagarria. Ze ez da bakarri futbolistikoki, baizik eta haratago doala, ez? Orduan, ikusiko dugu taldeak nola hartzen duen egoera hau, ze ez da egoera erraza, klasifikazioan hor behan gaude, orain arte erakutsitakoa oso kaskarra da, eta buelta man behar zaio, ze orain arte galdutako puntuak, ez daude berreskuratzerik. Ezin dituzu errekuperatu, hori da, gainera, azkenik maitzeko, azkenengo datuekin, Realak gaur dueluen 118 irabazi du, eta liga osoan, lehen begirau dugu goizian, eta usto dela 140 o 40 gitxia. Ligako basuena. Ligako basuena da. Horan, alde horretatik asko dago betzeko, 2 martxa igo behar dira, edo gehiago inkluso, Braizek aipatu duan bezala, eta aurretik aipatu du Mallorcaren kontrako partida, gorriz markatutako partida bat izango dela Sergio Franciscorentzat, eta benetan, tapena bat dago esatea, baina errealitate bihurtzen ari da, eta ez gaude, benetan esaten dugu ez gaude, Sergio Franciscoren kontrako kanpaina itxen. Baina, egoera, hau da, eta egia da, errealitatea da. Bai, errealitatea da. Zergatik begiratu beste alde batera, ez? Ez. Sergio Franciscorengan konfiantza osoa jarri du Realeko zuzendaritza taldeak, konfiantza osoa dute nik uste dut jokalariek, baina orain arte ez da emaitzak lortzen ari. Orain arte taldeak ez du jokatu ondo eta taldea ez dago egoera honean. Orduan, errealitatea zein da? Sergio Franciscok arazo larri bat duela eta ez badu konpontzen hemendik 2 astetara erabakiak hartu beharko direla segurazki. Hori albiste hona dalde batetik, ze margina dago hobetzeko, esnatzeko gunia orain da, eta hori da albiste ona, azkenean margina da kasula aldatzeko eta egoera hau remontatzeko. Baina hala ere, 3-4 egunetan beste partida bat, a priori gure egoera berdinan dauan aurkari baten kontra, hortaz, hilala biziko partida izango da, bai ala bai, anoetan, así que ikusiko dugu, nola amaitzen dan kontua, baina momentuz, kezka da, benetan, ikusten dugu hitza edo deskribatzeko, gune hau deskribatzeko aurkitzen dugu hitza. Hori da.